Futbolistak laguntzaileak, etorri mesedez. Jarri mentxe duena batera, hor binaka. Eba. Zarmo, zongi? Bueno, ba, azteko erango izota itzolek bihali duela WhatsAppa. Bai. Erranez, ya zermoz dagoen gure talde Pagafantas. Hola, textual, talde Pagafantas. Zario gondo, de puta madre gaudela. Urruna beha egin afainengo dula. Abai. Beha igual iri baino lehenu inbitatuko zio. Ez dut nioloko zalantzaik, ez dut nioloko zalantzaik. Eta bueno, Nekane eta Jerren Borda iritsi da momentua. Hemen lehiakorrak zaretela eta gorrak zaretela eta bar, baina demostratu barko duzu. Vale? Hirugarrena segido. Hirugarrena segido. Ja, bueno, ja oituta ja. Etzara jazta urduri jarriko. Urduri beti. Urduri beti. Bueno, ba, kontrolatu, urduri tesun hori. Ados, Nekane zure lehenengo duelua, bai. Agian kontra? Bueno, ez. Normalian izaten dut sorte ona lehenengo alditan egiten ditudan gauzak. Ordon, zer da gaurko duelua? Lasterketa bat. Nun, 500 eskailera igo barko dituzue. Bueno, 500 daude. Igo batzu gehiago. Vale? Proba hasten denean, duelistak, zein barko duzue. Lehendabiziko, laurdenaraino joan, hartu banderola edo, eta bera ekarri. Eta hortzen dagoztu soka bat, arroka batean jartzeko. Gero joan erdiraino, hartu banderila, gehitxi, eta banderila utzi hor duta. Berriz ere, hirugarren laurdenaraino joan, hartu banderina eta lotu. Eta ero, bukara eritxi, hartu banderina eta hor lotu. Igotzerakoan ezin da barandela ukitu. Jaren Borda, nola ikusten zu? Aritu gogorra. Baina, atzo nekatu ginen pixkot. No, ta, guztik. Ba, internet ez nio garrik denak. Eta, deus jangabe... Ni bueno, gogorra eta... Kudeatu, kudeatu duzun indarrari. Eta polita, proba. Emakume harina, korrikan eta, bueno, bauzu eskarmentu ere. Agian ez oberena, baina ez nazxarra. Ba, bueno, polita ikusten dut. Ba, eskailera gogorrak izango dira, ba, gehienak azkenengo partekuak, zet dana jarraian igo behar dira, eta ian nekatuta egongo gara. Beste gauza bat zuen artian, resistentzia, eta izate lan zen, Ismakin. Gogoratu elastikoarekin nola egin nuen tarikoa. Perra zeroena. Bai. Malako teknikare bai, erabili. Bai. Tarrezkoa. Itziar, teknika, bosteon eskalera, bider gehiago, resistentzia. Gorra, gorra. Bai. Eta baitan emango dugu, ikusiko da. Bueno, eta laguntzaileak, zuek zerin behar duzue. Ba, lagundu. Tramo bat inda. Lau zati daude, azkenak enduta, zuek aukeratu lehenengoan, bigarrenean edo hirugarrenean parte hartu. Oia, zuen estrategia da. Bale? Pentsatu pixko bat eta gero esango jazue. Vale. Lehenengoan, bigarrenean edo hirugarrenean. Zeia, bukatu, duelistak bukatu. Lau, hirugarren. Bale? Eta hemen, bueno, ez dakit zuek gustera egongo zareten, baina, gorrotxa bai. Gaur eskailerak igo gabe, lasai darrian hortxe dena ikusten. Bueno, beste batia nengo ditut be bai, seguramente, eta oine lasai. Baina, bai. Bueno, beti ja, pentsatzen ja horrengo lako. Horrengo ba. Bueno, ba, duelistak, beti bezala, hiru kolore daude, orilla urdina eta arroxa edo morea, orduan jarri ados eta arroxa edo kolore hau. Orilla. Bai, ni. Orduan zu oriotarra. Orilla kok, Orilla. Zuek orduan urdina eta zuek orduan bestia morea edo. Bale? Artu zeuen kolorekoa, bale? Hainu lotu behar da. Hainu dijetxi behar da. Hanka kongitut, zorri ikusiko da, bali dute, no ez? Nio, proba polita, gogorra, eta burukin jokatu beharreko proba. Ondo, ondo ikusten den nio burugurua. Oin, kanpotik ikusita, bai, geho ikusiko egu hor sartuta, baina behingoz, edo behintzat, oin momentuan, ikusten dut nahiko ondo. Gorra, niretzako oso gorra. Baina, bueno, dan emango dugu. Ni proba eskaira fizikoa niguan dikan, hain nahi zaurratzen, baina okerrena ere ematen ditena da. Korrika eta resistentzia. Aldana. Hor ja, eskuko minek eta besoko minek ja esti balio. Hanka, agotatzen duen? Alako eskailera enpinatutan sekula ez dakizu. Baten bat erori, atzetiken baldin bat zuaz, erori eta mina atze baldin baure, beti badakazu, aukera bat, beti egingo. Aukera bat, beti egingo. Eta, segi, hori bilatu arte. Hiru laurden egoan egin. Hiru laurden egoa eta ni usua geho. Hor deskantxu egiteko neu, errekuperatzeko ondo, eta zu nahiko... Geldik ez jarri. Nahiko velozidadia dakazu, hor duen... Bueno, eskailera guztetze ez egin, baina, claro. Vale. Ez pendientea, berzu modu eskailera, nik egitu eskailera arruntak. Hau, igual dia, hola. Ni ez da, i azkena, bal, gehatzen baiz, ez pentsauko ni lehle nipinuko dut, ni berriz hor, Da ni limitiko dut bitan joten bali manez, atzen usten badia. Niko ja aldetu nahi. Zekit. Nuzen gok, mila eta bostu, Ostia, ni eskalera gaini goitin joi.
Ziklistak, zuek hiru tramo, hiru banderin lortuko dituzue laguntzaileek bat. Baina Laurak zuek lotuko dituzue soka horretan. Ados? Prest zaudete? Zorte hon eta honenak irabazera. Duelu hasiko da, hiru, bi, bat, hasi! Eskuakin lagundu, eskuakin lagundu! Hanka bizi-bizi! Venga, nekane, aprobetsa un metro hauek, aprobetsa un metro hauek! Venga! Apa, nekane, venga! Apa, nekane! Venga, lasa, lasa, lasa! Venga, nekane, iruak daude eskaileretan, animo! Apa, Jerren, venga! Aitzakirik ez dago, venga! Zutikane bai, zutikane bai hau ekiua. Gora handakazu empinatuta. Azkenengo tramo hau esbinkulau, menel dute ez. Baina, esan diate dirigorrezko badala. Zerrenga, segio zure lekun! Hortxe hartu hoi, bixi-bixi! Segi, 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 segi! Urrengo tramo, urrengo tramo! Baitziar, baitziar! Venga, itziar, rotxeak azuta, venga, venga, venga! Venga, Naparra! Una bil! Venga, venga, venga. Trotau y bili, trotau y bili, vale, venga, ondo. Anca, está ondo. Venga, hola. Venga, ondo, ondo! Egi, rotxe! Banderiña, ara era mamardeau. Hago banderiña, hemen entregatu. Ikusten. Ozea, laguntza hiu bikaina nazela, eh? Nik egatzen nahiz kontolo detai ez. Venga, Naparra! Venga! Segi! Ez da urruti, ez da urruti, venga! Recupera hondo y vayan. Venga, vale. Venga, busque hondo, te recupera hondo. Itziar, venga, venga, venga. Venga, Itziar, venga, Itziar, roche. Emanol, venga. Emanol, yo ni ningún día te está. Un chaleo de bandera, un chaleo de bandera. Venga, Nekane. Nekanek ya jarrido bere, bigarren banderin ya oso ondo. Venga, Nekane, Naparra beinan dakazuta. Venga, va, guen, errekan errekuperatuko jozu, venga. Venga, Naparra, venga. Errekan ataskatuta dota, errekan ataskatuta do, venga. Venga, oso ondo. Gontzalekin godu, irugarren zatia. Venga, Naparra, nunabi! Bueno, jarren bordak jarri du bere bigarren baterina dagoeneko. Apa, ontsal, osondo, osondo, ontsal! Oida, gure traktoria, ara, ostia. Venga, errekan apazatek ezuta, venga, errekan apazatek ezuta! Nundi buelta da bello hori, noa juna izorra! Bueno, jarren bordak denborra galtzen ari da, eh? Osondo, ontsal! Segi holan! Aupa, itziar, aupa, itziar, venga, venga! Baitziar, ba! Nundi gabil, nundi gabil, Naparra! Segin digaz. Hau, hau, errekan mitza, aldrobeza, eh? Itziarrek jarri du bere bigarren banderina. Alex, prestatzen hasi. Venga, oso ondo, Aitor! Baitziar, venga! Eman eskua. Bai, Nales, ondo!
¡Osongo, Alex! Bueno, nekanek jarri du irugarren banderina ja, eh? Hiru patrikan, oin laguarrean bila. Nekane, subupe erdi jaindu ja, eh? Animo! 1 metro, venga! Kontu hor, bentsa jari, venga! Hoi da, Alex! Aitor, kendu banderina, banderina kendu. Jarri. Nekane. Trotatu altuna, baina gero ibili, vale? Pendiente asko dauta. Venga, amar trotau hogei lasai, vale? Venga! Venga, oso ondo, oso ondo iziar, venga! Sí. Hortzetan auk ezea. Aldi, jante. Jante, hindi baino ez nahi harrapau. Baitziar, ba, venga! Eta iziar hor urbil da. Ba. Bueno, denbora asko galduta, baina jerren borredako haintxe bertan lotu du hirugarren banderina. Venga, tremurriko horrena. Kabenga Itziar, oso hurbil zaudela, oso hurbil. Gero ingo lo, gero ingo lo, hoitzei. Beha, hendik ez taliatuta, bengio! Beitu behin undatorren, eh? Azike, benga, eutzi hor, eh? Eutzi nabara. Hortxe, gero hongo aiz da. Segi. Gehau, segi. Oiugin ez tenderik amaitziat. Bale. Benga, hontxe, hilo bizi. Azideke, nabara! Rau paitzio! Gutxi, venga, ni poneska. Venga, trenak. Venga, animo. Hostia. Lasai, negane, zorrau gabe. Binik ez hartu errekak. Vale. Eki oina, ezin zutautua, ezin zutautua zaila. Oida problemia, oida problemia. Hauen, dios! Venga, Itziar, venga, Itziar! Segi, segi! Edo da! Segi hortxe, Xili! Venga, segi hor! Gurekin jarraituko duzu, zorionak, jerren bordat da Itziar. Bat, badijo etxera, venga, azteteko bat badijoa. Ezkerrik asko bantzat! Venga, Navarro! Ba, Itziar, venga! Jarren, bigarren adura honetan, zuk ere jarraituko zu gurekin. Itziar, tamales, etxera botatuko zea. Aurrea, venga. Venga, banderillo, jarri. Arribo. Arriba, banderillo, jarri. Oso ondo, Itziar. Bia, Itziar. Aupa, Itziar.
Venga, Etxian, hostia! Mani, zelako txapelduna dekazu Etxian, la hostia. Bitu gamen dana emoten. Eta hoi, ni neska bakarra taldia, ze ingo dugu! Ha! Lau, palo! Joder! Lau, palo! Kamarra dondo ez dira. Hor, sí. Renditu bat zeinan, renditu bat zeinan, baina gota bau zen horzea, dituzo. Aurra, segi aurra, segi aurra. Uro, Gabardo. Gena ziren joan da, bo, da lagos. Ez zin egarra, eh? Ez to, eso. Beste erabata izan bazanak aso, baina borrokan inda. Ni junaz irabaztia, oi? Barri. Baina ez que ni irabazten baet, ja bi geratzen dira eta pena maten dit beste neska izatia juten dana. Hori da, bai, irume ukitzeak azula esan dikirola ez tezunikan inber. O, azok esaten duen bezala, ez nola ateratzen duzu denbora. Gogo, helmadak azu denbora aterako duzu. Ina, barra. Gerrekan eskaisa. Zero. Zero. Salmonerua, gerrekan eskaisa. Naparra baina irune jai ba. Irune jai ba. Jasta, jasta. Irune, zekeit, gerrekan zero. Beti gerren ditzen dut, gerrekan zero. Zeinetan zea ona. Zeinetan zea ona. Euskara goti ongi bine. Ba, ira zindiketan. Horti zein altzako, horrengo, horri hiliko ezkego. Apozaren altzala. Hostia, zinet horri. Zabinean. Neska ezin deu irabaziala. Beti mutila irabazi behar dio. Ez ditoi esaten. Nik ez ditu, nik zuri ez ditu ez errezat. Nik esan ditu nena, nena kontra. Hankan mimia da gala, behakin egin ez. Baina behar behakin egin ez. Neska irabazia behai txarra izango balitzeo. Nik ez ditu lako ikesan da. Dindios. Oain etxea, zeta, neska irabazio lako. Neska gorrazkoa zeon. Alda baina nik lanak ebiko nitu, nire hasiko nitzuna. Lanak ebiko nitu, ikusiko egu.